Manifesto hau sinatzen dugun eragileek, honako gertakarien aurrean, Alsasun 2016ko urriaren 15eko ordu txikitan gauzatu ziren gertakariak epaitu eta gero, ekainaren batean jakitera eman zen 17/2018 zenbakidun sententziak 76 urteko kartzela zigorra ematen die Alsasuko 8 gazteei. Epaia irmo izan baino lehen, 4 gazteak atxilotu eta kartzelaratu egin dituzte. Delitu bakoitzarengatik ezarritako zigorrak ez dira 5 urte baino altuagoak, zeinek auzipetuak libre egotea ahalbideratzen duen epaia irmoa izan bitartean. Eta pertsona horiek, behin baino gehiagotan, erakutsi dute ez zutela ihes egiteko asmorik. Beharra inbestetan bere burua epaitegietan eta epaiketan aurkeztu baitute. Beste 3 gazteek prebentzio kartzelan segitzen dute FIES erregimenean duela urte eta 7 hilabete beren etxeetatik urrun dauden espetxeetan. Horrek guztiak dakarren kalte fisiko, psikiko eta ekonomikoekin senitarteko eta hurbilekoek jasatzen dutelarik. Hauxe adierazi nahi dugu. Estatu demokratikoa gidatu behar duten oinarrizko eskubideen defentsatik, ez dugula epai hori onartzen epaiketa osoan eman den proportzio faltarengatik gertakariak terrorismo delitutzat hartuz eta auzitegi nazionalak ikertu, epaitu eta zigortuz. Aipaturiko gertaerek Nafarroako auzitegiak ikertu, epaitu eta behar izan ez gero, zigortuak behar zutela izan, eta ez auzitegi nazionalak zeinek kasua bere egin zuen eta auzitegi gorenak berretzi egin zion gertakariak terrorismo delitutzat hartzeagatik hain zuzen ere, epaiak berak bertan bera utzi duen kalifikazioa. Errefuxatu egiten dugula auzipetuek prebentzio kartzela aldian egon beharra uste baitugu ez dagoela horretarako arrazoi legalik. Horregatik, auzipetu guztiak askatzeko eskatzen dugu dauden bitarteko judizial guztiak agortu arte. Presio politiko eta mediatikoak gertaerakiko neurriz gaindiko zigorrak eragin dituela deritzogu. Presio horrek gertaerak terrorismo delitutzat hartzea eta muturreko egoerara sorrarazi du, egoera berean, estatuko beste tokitan sortu ez duena. Azkenik, bake, elkarbizitza, giza eskubide eta kalitate demokratikoen alde lan egingo dugunaren aldetik eta kasu honetan justizia egingo denaren borondatetik, jendarte osoari dei egiten diogula parte hartzeko Alsasu gurasoek eta Alsasukoak aske herri plataformak Iruñean ekainaren 16ko arratsaldeko 5etan sadarretik abiatuko den manifestazioan.